Kaixo, bideo honetan batxiler bigarren mailako geometria analitikoaren blokean distantziak aztertzen gagoz, eta hauze hirugarren bideoa da. Bideo honetan puntu batetik plano baterako distantzia aztertuko dugu. Distantzia adierazteko beti horrela, distantzia puntu batetik plano batera. Lehenengo, ariketa hauetan normalean ematen dozku esan datuak puntua eta planoa da. Puntua eta planoa dire. Orduan, lehenengo gauza egingo duguna beti da aztertu ea puntua planoaren barruan dago edo kanpoan dagoan. Orduan, puntuaren koordenatuak sartu egiten dugu planoaren ekuazioan eta betetzen bada, planoan dago. Eta ez bada betetzen, ez dago. Demagun puntua plano barruan dago. Orduen irudian ikusten dugu, distantzia azken baten 0a dela. Orduan, ariketa amaitu da. Bigarren kasuan, zer gertatzen da puntua ez badago planoan. Bi modutara egin daikegu. Lehenengo modua deitzen dugu metodo konstruktiboa, orduen helburua izango da kalkulatzea P eta P'-aren arteko distantzia. Zer da P'? Ikusten dugunez P' dago planoarekiko zuzen perpendikular batean. Orduen, P' izango da pi planoa eta berarekiko zuzen perpendikularraren arteko ebaketa puntua. Noski, R zuzena emondako P puntutik pasatzen dana. Eta orduen kalkulatuko dugu gero P eta P'-aren arteko distantzia. Hori izango da lehenengo metodoa. Metodo konstruktiboa deitzen duguna, ikusi dugu olako antzerako bat, aurreko distantzia aztertzen, aurreko bideoan ikusi dugula puntua eta R-ren arteko distantzian, antzerako metodo bat erabiltzen zen, kasu horretan, eraiki egiten genduana zen plano perpendikularra, zuzenarekiko plano perpendikularra. Eta kasu honetan, planoa emoten dozkunez, eraikitzen duguna da planoarekiko zuzen perpendikularra. Orduan beti jolasten dugu perpendikulartasun horrekin. Eta bi kasuetan gero kalkulatu egiten dana da zuzena eta planoren ebaketa. Eta gero puntu horrekin, distantzia vektore bat edo vektore baten modulua bezala kalkulatuko dugu. Hori da metodo bat, luzeena, Bigarrena, azken baten formula bat bakarrik da. Orduen formula horretan kalkulatuko dana da puntua eta planoaren arteko distantzia. Lehenengo metodorekin hasiko gara, kalkulatu behar dugu puntu batetik plano batera dagoan distantzia. Orduen, horretarako 3 pausu. Orduen, gogoratu, daukagu plano bat eta puntu bat, ez dagoela bere barruan. Orduen, kalkulatu beharko duguna izango da. Zuzen bat, planoarekiko perpendikularra eta P puntutik pasatzen dana, deituko otzeguna R. Gero, kalkulatuko dugu zuzena eta planoren arteko ebaketa puntua, P', eta gero azkenik distantzia kalkulatzeko, P eta P'-aren arteko distantzia kalkulatuko dugu. Orduen, lehenengo puntua. Azteko, R zuzena kalkulatuko dugu. Zer dakigu R zuzenari buruz? Planoarekiko perpendikularra dana eta P puntua bere barnean dagoela. Zer behar dugu zuzen bat kalkulatzeko? Zuzen bat kalkulatzeko beti behar dugu bere norabide vektorea eta puntua. Puntua bat 2, 5 izango da. Zein izango da bere norabide vektorea? Aztertzen badugu, baldin eta badekogu planoarekiko perpendikularra dana, bere norabide vektorea izango da planoaren vektore normalaren proportzionala. Proportzionala, bardina, paraleloa, Orduan, erabil daikegu bardina. Orduen, planoaren vektore normala kalkulatzeko, azkenean isa, i eta z-aren koefizienteak hartzen dugu. Beraz, ipiniko dugu norabide vektorea da vektore normalaren berdina, eta izango da 2, 1 eta -1. Hori erabiliko dugu. Kalkulatuko dugu zuzena parametrikoetan. Gero, ebakitze puntua kalkulatzeko, askoz berrezagoa da, parametrikoetan izan da, planoan ordezkatzea. Beraz, zuzenaren ekuazioa, isa, i eta z, parametrikoetan gogoratu. Lehenengo puntuaren koordenatuak, 1, 2, 5, eta parametroa bider
norabide vektorearen koordenatuak. Beraz, gehi bi lambda, gehi lambda eta minus lambda. Hori izango da R zuzena. Bueno, hurrengo pausua. Izango da, P' puntua kalkulatzea. Eta azken baten da R zuzena eta planoren arteko ebaketa. Vale? Hori adierazi dugu hemen. R zuzena eta planoren arteko ebaketa, vale? Orduen hori P' puntua dela. Orduen, azken baten egiten duguna da sistema bat, vale? R zuzena eta planoren artean. Orduen, idatziko dut hemen planoren ekuazioa, bi isa gehi I ken z ken bat berdin 0, eta azkenean da sistema hori osotzea. Egiten duguna da R zuzenaren koordenatu bakoitza ordezkatu pi planoan, eta horrela lortuko dugu isa I eta z desagertzea, eta lortzea lehenengo mailako ekuazio bat, lambdarekin. Beraz, bi bider isa, bat gehi bi lambda. Gehi I, iren ordez, bi gehi lambda. Ken z, pues ken bost, ken lambda. Ken bat berdin 0. Bueno, hori garatuz, lortzen duguna da lambda dala erena. Horren kalkulatu behar dugu P' puntuaren koordenatuak. Orduen, ordezkatu egiten badugu R zuzenean, P'aren koordenatuak izango dira bat gehi bi lambda, bi gehi lambda, eta bost ken lambda. Beraz, lambda ordezkatuz, daukagu bat gehi bi bider erena, bi gehi erena, eta bost gehi, eta bost ken erena. Beraz, eragiketak eginez, daukaguna da bost eren, zazpi eren, eta lau eren. Hau izango da P' puntua. Bakarri falta jakuia distantzia kalkulatzea, eta hori izango da, azken baten P puntua eta planoren arteko distantzia izango da P' vektorearen moduloa kalkulatzea. Hemen erratu naz, eta izan beharrean lau eren da, 14 eren, bai, hementxe. Distantzia kalkulatzeko, daukagu P eta P' puntuak, kalkulatuko dugu beraz euren arteko distantzia, P' puntua ken P puntua, orduen hau idatziz, kalkulatu egiten dugu, eta bakarri falta jaku, distantzia idaztea, distantzia, P eta P'aren arteko distantzia azken baten dala kalkulatzen ari garena, ez? P puntua eta planoren arteko distantzia, izango dela vektore horren moduloa kalkulatzea. Hemen daukagu, R6 zati 3 unitate. Hau da lehenengo metodoa, metodo konstruktibo, eraiki behar dugulako zuzen bat, planoarekiko perpendikularra dana. Baina egia da, beste metodo, bigarren metodo askoz berrezagoa da kalkulatzeko. Orain ikusiko dugu. Horrengoan, ebatziko dugu ariketa bardine, baina formula erabilita. Orduen, hemen agertzen dan bezala. Formulan ordezkatzeko bakarri behar dugu puntuaren koordenatuak eta planoaren ekuazio. Orduan egiten dana da, planoaren ekuazioan ordezkatu egiten dugu puntuaren koordenatuak. Isa azpi 0, I azpi 0 eta Z azpi 0. Eta izendatzailean eukiko dugu. Isa, I eta Zaren koefizienten karratuen arteko batuketaren erroa. Kontuz, D ez da agertzen. Bakarrik Isa, I eta Zaren koefizienteak. Hasiko gara. Orduen, P eta planoren arteko distantzia kalkulatzeko ordezkatu egingo dugu puntuaren koordenatuak planoaren ekuazioan. Beraz, bi bider bat, gehi iren koefizientea bat, bider puntuaren iren koordenatua bi. Ken bat zaren koefizientea bider bost. Eta ezaztu D ipintzea, minus bat. Hau guztia balio absolutuarekin. Zergaitik distantzia balio positibo bat izan behar dalako. Eta izendatzailean ekuazioaren
Isa, I eta Zaren koefizienteen karratuen arteko batuketaren erroa, beraz. Bi karratu, gehi bat karratu, gehi minus bat karratu. Beraz, batuketa egiten badugu, bi gehi bi lau, kensei minus bi, baina minus bi balio absolutorekin bi izango dana, eta izendatzailean errosei. Beraz, bi errosei, arrazionalizatu egiten badugu, bi errosei, bider errosei zati errosei, bi errosei zati sei. Simplifikatuta, errosei, eren, eta unitate. Distantzia unitatetan, ez badaukaguz metroak, zentimetroak edo, orokorrean hau izango litzateke. Eta da, aurreko metodarekin ematen dauan berdina, baina askoz be errezago, bizkorrago.